Gosaldu, bazkaldu eta afaldu ondoren beti garbitortza ezaztu. Eskuilan pasta emanda ahoa ongi ireki ispilua dabadadu. Mugi, mugi, gora, bera, ezker, eskuin, garbi, garbiak erakutsi. Mugi, mugi, gora, bera, ezker, eskuin, garbi, garbiak daba, daba, dabadui. Gosaldu, bazkaldu eta afaldu ondoren beti garbitortzak ezaztu. Eskuilan pasta emanda ahoa ongi ireki ispilua